Kaixo, ongi etorri nire YouTube kanalera. Hau ez da bideo profesional bat. Ni naiz persona normal bat, nire sukaldean. Ez daukat ekipamendu profesionalik, argiaren aldetik edo hori. Baina nire proposamena da, zuek entzutea pixka bat, euskal literaturari buruz. Eta eguneroko bizitzaz mintzatuko gara ere bai. Esan dudan bezala, Tim naiz eta Euskal Herrian bizi naiz. Liburu hau irakurri nuen aspaldi, barnetegian bizi nintzenean, eta garai hartan kostatu zitzaidan pixka bat, ze nire maila, euskera maila pixka basua zen, eta enuen ondo ulertzen liburua, baina, eta ez dut berriro irakurri, baina da Mikel Zaratarena, eta esango nuke ze Gabriel García Márquez bezalako sensazioarekin gelditu nintzela hau irakurtzerakoan, ze da pixka realismo magikoa bezalako zerbait, baina Euskal Herrian kokatuta. Eta interesatzen zitzaidan gauza nagusienetariko bat zen, zelan idazleak erakusten digun nolako izango zen izatea euskaldun ele bakarra. Ze liburuan agertzen dira ze baserritar batzuk, eta ez dakite gaztelaniaz hitz egiten. Eta dira euskaldun peto-petoak, eta bakarrik euskeraz hitz egiten dute. Eta liburuan zehar, batzuetan, topo egiten dute kanpoko mundu batekin, mundu erdaldun batekin, batez be poliziarekin. Ze Guardia Zibila etortzen da baserrira, eta dago talke bat, bi mundu horien artean. Euskal mundua eta erdal mundua. Eta interesgarria da ikustea hizkuntzaren aldetik. Adibide bat aipatuko dut. Etortzen dira 6 pertsona baserrira, eta euskaldunek hau entzuten dute. Lupulu le de tituke do, eskaka demosu solo demion, ses que va de tros bono, no tu quies salda no se cava demos solo demion. Ez dakite zer erantzun, ola zaharkoek. Zurbilduta dagoz danak, geldi. Ez dakite zer esan, entzuten dute gaztelania eta ez dute ulertzen. Eta interesgarria da hori, liburuan, hori gustatu zait. Da adibide, eta egian ez du ondo azaldu adibidea, baina liburuan hainbat elkarrizketa agertzen dira gaztelania batean, baina gaztelania zelan izango zen euskaldun peto baten ikuspuntutik. Eta nire ustez hori zen igual gauza interesgarriena liburuan. Ze gaur egun ia euskaldun guztiak dira elebidunak. Eta liburuan euskaldun peto batzuk agertzen dira, eta desberdin ikusten dute mundua. Ze
beste gizarte batean, gizarte alternatibo batean bizi dira. Eta ez daukate harremanik gizarte orokorrarekin, ze bizi dira euskal gizarte batean. Eta liburuan zehar, topo egin behar dute gizarte Espainiar horrekin eta Francoren garaiko kultura erdaldun batekin topo egin behar dute. Eta linguistikoki edo pixka anomatopea bezala erakusten digu autoreak zelan izango zen gaztelania ez baduzu hizkuntza hori ezagutzen. Orduan, hau da nire gomendioa irakurtzeko. Nik ere irakurri beharko nuke berriro, baina da Aur gintza minetan Mikel Zarate. Bizkaieraz dago idatzita pixka bat, eta zaharra da, baina elkarrek argitaratutakoa da, eta intereskaria izan zen irakurketa. Bueno, placer ba izan da, eta espero dut berriz elkartzea gure edo nire YouTube kanal honetan, eta ondo izan, agur.